Kaixo, gaurko bideoan funtzio baten kurbadura aztertuko dugu. Hau da, ahurtasuna eta ganbiltasuna. Eta baita inflexio puntua kalkulatzen ikasiko dugu ere. Maximo eta minimoekin egin genuen bezala, 3 funtzio mota aztertuko ditugu, kasu desberdinak ikusteko. Ikusiko dugu funtzio polinomiko baten inflexio puntuak, funtzioa razionala eta funtzio esponentziala. Goazen lehenengoarekin. Goazen lehenengo kasuarekin, polinomiarekin. Esan genuen bere maximo eta minimoak egin genituenean, definizio eremua zela R osoa eta oraingoz ere ipiniko dugu. Gero, lehenengo deribatua geneukan, zela 3 izaberbi, ken 3. Orduan, joango gara, bigarren deribatua ateratzen. Zergatik bat, inflexio puntuak eta kurbatura ikusteko egin behar dena da, bigarren deribatua berdindu 0-ra. Maximo eta minimoetan zen lehenengo deribatua. Orain da, bigarren deribatua. Beraz, berriro deribatuko dugu, 3 izaberbiren deribatua, 6 izat, eta ken 3 badoa. Eta hau da, egingo duguna berdin 0. Kontuz honekin, 6 iza berdin 0, iza da berdin 0 zati 6. Hau da, 0 zati 6, 0. Hau izango da, gure inflexio puntua izan ahal den puntua. Taulatxoa egingo dugu, eta hemen bakarrik daukagu 0 puntu hori kokatzeko. Hemen ipiniko dugu 0, eta bigarren deribatua eta funtzioa. Orduan hartuko dugu zenbaki bat 0 baino txikiagoa edo zein, -1 adibidez, eta bigarren deribatuan ordezkatuko dugu. F bigarrena -1ena izango da 6 bider -1, hau da, -6. Minus ematen digu, minus. Eta hemen digu 0 baino handiagoa hartu dezakegu 1 adibidez. Eta bigarren deribatuan ordezkatu. 6 bider 1, 6, plus ematen digu, plus. Orduan, minus den tarteetan, funtzioa da horrela, ganbila. Eta plus denean horrela, ahurra. Eta aldatzen den puntuak dira gure inflexio puntuak. Kasu honetan bakarrik 0 izango da inflexio puntua. Eta orain idatziko dugu, ahurtasun tarteak, ahurra da 0-tik aurrera, 0-tik infinituraino. Eta ganbila, minus infinitutik 0-raino. Eta inflexio puntua daukagu 0-on. Eta hau maximo eta minimoen berdin-berdin. Hau puntu bada. Beraz ditu iza eta i. Hau da, iza eta f iza izango ditu. Puntu bezala, bere koordenatuak. Gero hau marraztu dezakegu eta. Orduan, joan behar gara hasierakora, f-era eta han ordezkatu 0 hau. Hau da, joan behar gara honagora, eta honetan ordezkatu gure inflexio puntua 0 kasu honetan. 0 berriru ken 3 bider 0, ematen digu 0. Baina ez nahaztu non ordezkatu behar diren. 0, 0. Beraz, lehenengo deribatuan maximoak eta minimoak gorakor eta berakor. Bigarren deribatuan ahurra eta ganbila. Eta gero puntuak direnean hasierako funtzioan ordezkatu behar dira. Eta honekin ja badaukagu. Hau gogoratzen baduzu, hau ere egin genuen pixkat marrazkia eta hau amaituko dugu. Geneukan. Gogoratzen baduzu bestela begiratu aurreko bideoan, -1, 2 puntuan geneukan maximo bat. Hemen maximo bat geneukan. 1 - 2 geneukan minimo bat. Eta orain irten zaigu 0-0 daukagula inflexio puntu bat. Funtzioa dela ahurra 0-tik infinitora, ahurra da horrela, gutxi gora bera, eta da ganbila minus infinitotik 0-ra, eta horrelako zerbait egingo du. Horrela ikusten dugu nola nahazten diren ja maximo eta minimoak ahurtasunakin, kurbaturarekin. Eta polinomioa egongo zen, goazen orain arrazionalarekin. Funtzioa razionala. Izaberbi zati izaken bat. Hau ere maximo eta minimoak egin genituenean, lehenengo deribatua
hau atera zitzaigun, eta beraz hemen gorde dut. Eta gogoratzen baduzu ere, definizio eremua oso garrantzitsua, zen R osoa ken izendatzailea 0 egiten duena dela bat. Vale? R ken bat. Orduan bat hau oso garrantzitsua da. Bueno, orain joango gara bigarren deribatua eginez. Bigarren deribatua, zatiketa bada, beraz, goikoa deribatuta, parentesi artean, bi izaken bi. Bider bekoa dagoen bezala, izaken bat berbi. Ken, goikoa dagoen bezala, izakarratuken bi isa, izakarratuken bi isa, bider bekoaren deribatua. Bekoaren deribatua katearen erregela erabiliko dugu. Hau da, lehenengo berretzailea jaisten dugu bera, bider, guztia dagoen bezala, ber bat, eta bider barrukoaren deribatua, dela bat ere. Ez dago ipini barri, baina, bueno, ikusturi ezazuen, ipintzen dizuet. Eta guztia, zati bekoa berbi. Bekoa ja berbi nola dagoen, berbi da berlau. Bueno, orain eragiketak egin aurretik, hau beti gertatzen da arrazionaletan. Izango dugu bi aldiz, izaken bat, baten berbi, eta bestean ere hemen izango dugu. Orduan egingo duguna da, bider kagai komun bezala atera, izaken bat, eta orain kortxete bat bezala ireki, eta joango gara ipintzen zer geratu zaigun. Lehenengo batukarian, bi izaken bi, bider, eta orain geratzen zaigu izaken bat. Ken, eta hemen geratzen zaigu izakarratu ken bi isa, bider bi, bider bat, bider bi. Hau ikasi behar da horrela egiten, bestela asko zailagoa geratzen da, eta horrela simplifikatzen da eta erraz irtetzen da gero banantzeko orduan eta hori guztia. Zatibekoa zegoen bezala. Eta orain biderketa bat daukagunez, simplifikatua alda. Izaken bat hauetako bat joango da beko batekin eta geratuko zaigu bean berriru. Eta orain egingo ditugu eragiketak. Joango gara egiten poliki-poliki, hemen egin behar dira biderketa guztiak, hau da, bi isa, bider isa, bi isa karratu. Ken bi isa bider bat, bi isa. Ken bi bider isa, eta minus bi bider minus bat, plus bi. Ken, eta hemen bi bider isa karratu, bi isa karratu, bi bider minus bi isa, minus lau isa, baina minusarekin plus, kontuz gauza hauekin, egin poliki-poliki. Guztia, zati, bekoa, daukagun bezala, izaken bat berriru. Orain, bi izakarratu ken bi izakarratu badoa, minus bi ken bi, minus lau, gehi lau ere badoa. Bakarrik geratzen zaigu, bi zati, izaken bat berriru. Hau da, gure bigarren deribatua. Orduan, hau da egin behar duguna, berdin 0. Bi zati izaken bat iru, berdin 0 egiterakoan, lehen egin duguna ere, hau pasatuko da biderkatzen, eta joango da, eta geratzen zaigu bakarrik, bi berdin 0. Eta bi berdin 0, ez dauka emaitzi. Ez dago ezintzkoa da. Bera zer esan nahi du, ez dagoela inflexio punturik. Ez dago inflexio punturik kasu honetan. Batzutan gertatzen da, bat egotea bi edo ez edo zer gauza. Orduan hemen ez dago inflexio punturik. Eta horrez zer esan nahi du, ez dugula taulatxoa egin behar, ez taula beti egin behar da, aurretasuna eta gamitasuna ikusteko. Hemen egingo duguna da, gure taula. Ez daukagu inor ipintzeko botagai bezala, baina hemen sartzen zaigu jokoan, definizio eremutik kendu dugun balioa. Hau da, bat hori. Eta gainera aldatu egingo du gauza, hasike hori ipini behar da, nahi eta ez. Hemen ipiniko dugu bat, eta hemen lehen bezala f bigarrena eta funtzioa. Orduan adibidez hemen 0 ipini dezakegu, eta deribatuan ordezkatu. Deribatua zen bi zati izaken bat berriru. Bi zati 0 ken bat berriru. Goian plus ematen du, baina behan minus bat berriru, minus. Plus zati minus, minus. Eta adibidez, bi edo dozin hartzen balin badugu, bi zati biken bat berriru, goian plus, eta behan ere bat berriru plus. Plus. Hau da. Naiz da inflexio punturik ez egon, funtzioak aldaketa batzuk ditu.
hemen izango da ganbila, eta hemen izango da ahurra. Hau da, ganbiltasuna, ganbila, minus infinitotik batera. Eta ahurra izango da, batetik infinitora. Eta ez dago inflexio punturik. Bai, goazen azken adibidearekin. Goazen esponentzialarekin. Kasu hau ez genuen egin maximo eta minimoekin, baina eske egin genuen ura ez zaigu ondo irtengo. Orduan, berri bat egingo dugu. Lehenengo deribatua egingo dugu, izango zen lehenengoa deribatuta bider bigarrena dagoen bezala, gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarrenaren deribatua. Eta hemen ere, berriz aterako genuke bider kagai komun bezala, eta geratzen zaigu berriza bider bat gehiz. Hau da, lehenengo deribatua. Eta orain, ja, bigarren deribatua egitera joango gara. Bigarren deribatua. Berriro daukagu biderketa bat. Hau da, lehenengoa deribatuta, berrizaren deribatua, berriza. Bider bigarrena dagoen bezala. Gehi lehenengoa dagoen bezala, barkatu. Gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarrenaren deribatua. Gehi izanaren deribatua, bat. Berriro gauza berdina egingo dugu. Bider kagai komuna atera. Geratzen zaigu hemen, bat gehi izan. Gehi, eta hemen geratzen zaigu berriz ateratzerakoan, bat. Hau da, geratzen zaigu berriza bider bi gehi izan. Eta hau da, berdin 0 egin behar duguna. Orduan, berdin 0 egiterakoan, berriza berdin 0, hau esan genuen ezinezkoa zela. Eta bi gehi isa berdin 0, hau da, isa berdin minus bi. Hau izango da gure inflexio puntua. Orain taulatxa egingo dugu. Eta hemen definizio eremua osoa denez, ez daukagu beste inorri ipintzeko, bakarrik minus bi ipiniko dugu. Minus bi, bigarren deribatua eta funtzioa. Hemen di minus bi baino txikiagoa dibidez, minus iru. Ordezkatuko dugu bigarren deribatuan minus iru. Bigarren deribatua ondona daukagu hemen. Geratzen zaigu, ber minus iru, bider bi, gehi minus iru, biken iru. Esan genuen bere garaian ere, beti dela plus. Eta biken iru minus, plus bider minus, minus. Eta minus bi baino handiagoa edozen dezakegu 0 bera, ipinen dezakegu. F bigarrena 0, izango da eber 0, bider bi gehi 0. Eber 0 da bat, baina plus izango zen, da plus, hau ere, plus. Hau da, funtzioa da hemendik ganbila, eta hemendik ahurra. Eta dauka inflexio puntu bat, minus bi puntuan. Hau da, ahurra, minus bitik infinitura. Ganbila, minus infinitutik, minus bira. Eta inflexio puntua, hemen bai, aldatzen denez, eta hau definizioaren mukoa denez, dauka inflexio puntu bat, isa denean minus bi, eta beti bezala, hasierako funtziora joango gara, minus bi ordezkatzera. Gure hasierako funtzioa zen isa bider eber isa, gogoratu. Hendik pintzen dugu, f isa zen isa bider eber isa. F minus bi izango da minus bi bider eber minus bi. Eta hau, horrela utziko dugu, kalkulagailuarekin bestela, irtengo zaigu, baina zenbaki arraro xamarra, orduan horrela utzi dezakegu. Beraz, hemen izango genituzke, 3 kasuak, honekin ja amaitu dugu, funtzio polinomikoak, arrazionalak, eta esponentzialen aurtasun eta ganbiltasun tarteak eta inflexio puntuak kalkulatzen. Espero beti bezala lagungarri izatea. Hurrengo bidean ikusiko gara. Asko ikasi, agur!